Bigarren Mundu Gerran, naziek okupaturiko Europatik iheslariei ihes egiten laguntzeko erresistentziaren sare klandestino famatua izan zen. 1941eko abuztuan sortu zen Belgikan, Frederick de Jong eta Andre de Jong aita-alaben eskutik. Ingeles hegazkinak bombardatzen dutenean, alemandarrek saiatzen dira albezan bat tirokatzen hegazkin horiek eta hainitz lortzen dira eta pilotoak errekuperatu behar dira. Pilotoa ez baita edozoin soldadoa. Pilota da soldado aditu bat, formakuntza oso luzekoa eta balore handiko soldado bat. Beraz, oso importantea da errekuperatzea soldado horiek. Militanten sortea zen eta hori De Jonkek erraten du, ez erortzea, baizik eta noiz eroriko ziren. Ze epea zuten, argi zuten, eta gehienak, 22an, 3an erresistentzian hasi direnak, 25an, izan ziren arrestatuak edo deportatuak. Sarearen kide gehienak emakumeak izan ziren, eta hau onuragarria izan zen sarea berarentzat. Alemaniar nazien aurreiritzi ideologikoak ongi ezagutuz, emakume hauek guztiak inteligentzia zerbitzuei iruzur egiteko gai izan ziren. Are gehiago, Gestapok ez zuen espero emakume gazte batek horrelako sare bat zuzentzen zuenik. Dakigunez, Ipar Euskal Herrian 25 bat emakume kolaboratu zuten ihesbide honetan, funtzio eta ardura ezberdinak hartuz eta gure memoria historikoan geratuz. Horien artean, sarearen zutabe izan zen Katjalin Agirre eta bere alaba Fifin, Lulu Dacier, Frantzia Usandizaga, Janine de Greff, Maritxu Anatol eta Etinet Alzuet. Egin fitxik, Frantziak egiten zuela fitxik egin dakion, fitxik, harritu ginen. Gu daunienetik heldu ginen, eguerditan, egunesaltzetik, fengi belat, eta alemanek arrastatu gintuzten Frantzia itxondoan, lola zertzen harritu ginen, Eta gero anatxek gintuzten gu, etxe partitu gabe, alemanek abietarraiek eraman zuzten arte. Eta abietarraiek dena pasatu ziren, eskua goitibela, alemanekin, gaizoak. Eta gero zigen duzten gaten etxeat. Eta aurtik ibile gaxoak, iruak, nahiz pagantzen, egun batzu pasatzetek ekin, ez berak usteko, gero fantzen nahiz pagartu zituen uruski. Gaxoak, zaharrena 10 urte zituen. Eta gero gaztetik gaxoak. Fantzua ez genduen ikusi eramaki. Alantzuten, automobilian amantzutela, eta genduen amantzuten. Gaxo maztek Frantzia eraman zutenean, Florentino hori etorri zen guetxa galdetzea burasu beri. Ian orti pasatzen antzin. Kuraia behar zuten, ez zuten erran ez. Eta gero ortik asitzen pasatzen. Ez gaua ez zuten pasatzen ez. Ilunarretan etortzen ziren abiatorrak, guetxat, eta horren bat edo biola pasatzen zuten gelan. Gero etortzen zen Florentino bilat, eta adekin pasatzen ziren bidazuma balma. Bidazoa egaten ziren gero. Hemen paparuan sartzen zituen, nahizpak nik ez dut anitzen eman letra. Nahizpak sartzen zituen hemen paparuan, eta eramaten zituen donienat. Hotel eskualduna donienat, bakizue, harat eramaten gintuan. Eta pasatzen zen ongi, uruski. Ez ginen, nola egin dut. Ez ginen kontrolatuak izaten, bidian bate, uruski. Behin horroitzen naiz, aizpak antzen, bizikletian, abietorra bazien, zematzen, 3 zien, abietorrak. Gamerzuten donieneat, goizetik, eta nahizpa bizikletian aintzinean, eta abietorrak ibeletik. Ikustek bidia ez baitzuten ezautzen.
Eta orain zuten, hori ere.